aldebikotasun hori eurek sinatutako testu baten horrela ikusteak, benetan ni postu egiten nau, uste dut garrantzitsu izango dela ikustea lehendakaria eta Sánchez biak jesarrita, eta ez talako gauza bera Euskadiko lehendakari izan edo beste autonomia bateko presidente, eta eurek oso ohituak dagoz presidenteen batzar zabalorrek deitzera, baina azken baten Sánchezen propagandarako bestela ez dira. Orengoan, benetako lanerako eta Euskadik eskatzen dauen aldebikotasun horretan kokatuta lehendakaria eta Sánchez batuko dira. Baina hortaz gain badaukagu beste gauza bat, bai? Gauza batzuei epea ipini dautzagu, badakigu beste batzuetan ez da bela bete, baina badaukagu beste gauza bat eta da astero guztion botoak beharko dituela eta hau ez da mehatzu bat. Hau da beste kontrola egiteko, beste modu bat, eta ez dugu guk erabaki, holan sortatu da hauteskundeen ostean. Beraz, astero ukiko dugu gure babesa emoteko edo ez aukera hori, eta beraz, berak ere tentuz hartu beharko deu benetan, betetzen dagoen ala ez oraingoan akordioa.